Ongi etorri hau maite duzun herria da. Euskal Herria maite dugun guztiontzat egindako gunea, bizi garen lekuan bizi garela, han jaioak edo hemen jaiotakoak gune bat, euskal komunitate handiaren parte sentitzen garen ontzat edo besterik gabe apur bat ezagutzeko interesa dutenentzat. Hau gune honen 12. atala da. Gaur hispanitatearen eguna da eta ez daukagu ezer ospatzeko, gu nazioa garelako euskal nazioa. Beraz, ezer ospatzerik ez eta hemenago lanean. Lanetik aparte gero ingeleseko etxeko lanak ere egin behar ditut, irakasle berria daukat estatu batuarra. Badakizue orain brexita dela eta Britania handiko irakasleek oso zail dute Europako beste herrialdetara lanera etortzea, beraz, estatu batuetakoak ugaritzen ari dira. Nire irakaslea heldu berria da Euskal Herrira eta nola da nona galdetu diot eta bidaiatzea lekuak ezagutzea maite duela gehien berak eta euskal kultura ezagutu nahi duela antzinako hizkuntza daukagulako. Eta izena gogoratzen ez duan sukaldari estatu batuar bate diolako Euskal Herriko sukaldaritza munduko onena dela. Ez dira arrazoi gutxi, beraz ongi etorria gure herrira, Euskal Herrira. Horrelako asmoekin datorrenez, erantzukizuna sentitzen du, gure herria ezagutzen lagundu behar dio dala uste dut, eta nahi dut gainera. Horregatik, astiro-astiro hasteko, bulegoan neukan liburutxo bat oparitu dio. Jaurlaritzak argitaratutakoa da, eta Kirmen Ureibek bizkaitarrak idatzitakoa. Abanguardia maite duen antzinako herria du izenburu. Bertako atal bat aukeratu dut zuontzat, ea zer deritzo zuen. Euskal Herria izenak berak dioenez euskararen herria da gurea. Euskaldun hitzak esan nahi du euskara darabilena. Berezitasunik baldin badugu behinena hizkuntza da eta hizkuntzaren azterketan barna abiatzen bagara konturatuko gara gu nolakoak garen ere euskarak berak esango digula. Euskara soiltasuna maite duen hizkuntza da eta geuk ere arlo askotako jardueretan soiltasun horixe maite dugu. Ez gara apaingarrien zale, besterik ere bada ordea. Eta pentsatu dut bat natorrela Kirmen Uriberekin, geure artea, gure arkitektura eta baita gure sukaldaritza ere soiltasun horren erakusgarri direla uste dut. Eta politika? Galdetu dio neure buruari, euskal politikan soiltasun hori ere badago? Ez aiterraz egiten erantzutea, baina baietz esango nuke formetan zalantza barik. Eta edukietan ere baiezkoetan, baiezkoan nago oraindik ere, oinarri-oinarrizkoa diren printzipioak defendatu beharra daukagulako gaurkoan bezala. Oraindik ere oihukatu beharra daukagulako gu nazio bat garela eta geure buruaren jabe izan nahi dugula. Hauxe da gaurkoz, ondo izan, eta hurrengora arte. Agur, agur.